Kaixo artistak, beno, gaur, apirilaren 22an, lurraren eguna, ospatzen dugu. Eta beno, badakizue zek suposatzen duen horrek, gogoratzen ari garela, gure planeta, ama lur planeta, zaindu behar dugula, ezta? Seguk ez badugu zaintzen, azkenean zenbat mila milioi pertsona bizi gara hemen. Eta eragin handia daukagu planetan, ez da? Baz badugu zaintzen, zer gertatuko da. Orduan, egun honetarako, nire etxeko landaretako bat erakutsi nahi dizuet, zein kuriosoa den landareak zein azkarrak diren. Begiratu nola poliki-poliki, ea zera osto berriak ateratzen ari zaizkion, ez da? Baina landare hau nik biratu dut. Eta ja bera poliki-poliki hauze egiten ari da. Argiaren bila doa. Hemen osto berri bat ateratzen ari da eta argiaren bila dago. Zeberak badaki nola egin, hemengo argia hartzeko. Eta begiratu zelako pasada. Agian etxarete konturatzen, baina poliki-poliki landareak, mugitzen du eta argiaren bila dabil. Oso kuriosoa da. Beraz, zuk lurraren egunean ze konpromiso hartuko duzu. Nik 3 konpromiso hartuko ditut batez ere. Lehenengoa, temperatura zainduko dut etxean berogailua hainbeste ez jartzeko. 2, saiatuko naiz dana ondo birziklatzen eta batez ere zakarrontzira barazkiak eta produktu batzuk botatzean konposta egiteko ontzigailu marroira eramaten. Eta 3, kotxea erabili beharrean garraio bide publikoa erabiliko dut. Adibidez trena, hemen trena daukago eta sorta handia, edo bizikletaz saiatuko naiz leku batzuetara joaten. Eta zuk zer egingo duzu? Beste bat arte...